Hasiko nahi zuriña? Bai. Bai, eskerrik asko. Normalean ordena beste izaten da. Ja. Julen gidoia irakurtzen hasi da, galdera bat botatzear dago. Zezaila gorko. Manu, astelenetik ostiralera Euskadi Irratian, Faktoria. Bueno, lehen da bizi 7:00 10:00 egiten du Maite Artolak. Bai. Eta gero 10:00 eguerdiko ordu batetara, zuk. Aurkezten duzu. Hori da. Badago pikerik Faktorien artean. Julene galdera marroia egin dio, Julene galdera marroia egin dio. Irratian oso garrantzitsua, izketan ere uztea. Ja, bestela. Bueno, beti. Vale, ya está. Testigua pasatzen diogu, batzuk bestei pasatzen digute, eta bueno, izaten da goizaren jarraipen bat, ez? Goizeko 7:00 Maitek ematen ditu eguneko klabe nagusiak, gako nagusiak, oso laburpen egokia egiten dute, eta gero Arantxa Agirrek ematen ditu albisteak, eta gero guk ja 10:00 testigu hartzen dugu. Bueno, eta hor, informazioa lantzen segitzen dugu, ja beste leiho batzu zabaltzen dizkiogu, entretenimenduari, ondo pasatzeari, diversioari, ez da, katxondeoari ere bai, zergatik ez? Osea, zein da biotan hobea? Empate berdinketa dago. Empate berdinketa dagoela esan du Manu Etxezortu. 7:00 10:00 bera da honena, eta ondoren, bueno, ni ja testigu hartzen dut. Erantzun hona, goro bidea. Esan du 7:00 10:00 bera dela honena. Kontua! Julen dantxon pikatuta daude, beraiek ere didan ordu horretan aritzen direlako. Gu aritzen garela, 7:00 11:00 dida egiten alegia 10:00 11:00 tartean. Bai. Elkar topatzen dugu, Manu. Hori ez. Bai. Horre kompetentzia txikik badaukatu. Gara reala eta atletik bezala, ez da? Reala eta atletik bezala. Nor da reala, nor atletik? Ni reala. Vale, gu atletik orduan. Baina, esan nahi dut, aritzen zarete, edo zu, partikularki, beste irratikatei begira, beste saioi begira? Bueno, entzuten, kasu honetan. Ez, adibidez, ipatu duzuen ezuek dida egiten duzu goizetan, eta, esplikatuko dizuen nire goizeko lan martxa zein den, goizeko 7:00 pizten dut irratia eta Euskadi Irratia jartzen dut pixka jakiteko eguna nola datorren, eta hori Maitek eta bere taldeak primeran egiten dute, eta gero 7:00 eta 10:00 aldera, pasatzen naiz didara, zuen sumarioa entzuteko. Jon Gotzonekin, Xabi Fernandezekin, Edurne Garmendiarekin, eta hor ja pixka badakit zuek ere nondik nora joko duzuen. Antxoni paparra puztu zaio. Desnotiziak entzuten ditu, Manu. Jakiteko eguna nondik ezen joako. Delako batek egiten ditu, desnotiziak, ez, bide batez, ez? Antxon puztu egina dago, Manu Etxezortuk aipatu duelako, paparra ezinan dauka, botoia, bigarren botoia alertzear dauka, ojo, bigarren botoiari. Irrati asko entzun zalea zara, eta askotarikoa gainera. Bai, ni batez ere beti esan izan dut, irrati esataria naiz, baina horren aurretik irrati entzule nintzen, eta egunen batean jubilatzen naizenean berriz pasako naiz irrati entzule izatera, eta ni batez ere naiz irrati entzulea. Beti txikitatik zurrupatu ditut aldik eta irrati gehien, eta batez ere irrati entzulea, naiz nik asko disfrutatu dute irrati entzunez. Iruditzen zait, ofizionetan eta beste ofizio guztietan, adiez, Angel Ertxundi beti esaten du, eta noa nire gura konparatzera ez da gutxiagorik ere Angel Ertxundirekin, baina berak esaten du beti, ondo idazteko asko irakurri behar dela, ezta? Nik uste irratia egiteko asko entzun behar dela, bestek zer egiten duten beti ikasten delako zerbait. Euskadi Irratiko goizetako albistegi eta tertulian ia markada bat egin zenuen. Orain, aipatu duzu moduan, entretenimentuan eta zabiltzak gehiago. Falta motatzen duzu aurreko aro hori gehiago informazioarena eta albistearen arian eta? Hori pasioa handiz bizi nuen baita ere, eta egokitu zitzaizkidan gertutik segitzea, hainbat gertaera, ez da, Dorre Bikien erorketa, Madrilgo atentatuak, egunkarien itxiera kolpe latza izan zen, eta pasioz bizi izan genituen garai horiek, egokitu zitzaigun, garrantzia handiko gertaerak eta jarraitzea, eta ondoko gogoratzen dut, eta egia da, orain, banabil entretenimenduaren mundu horretan gehiago, baina lehen esaten izuen bezala, 10:00 ordu betera mundua segitzen du, gurpila ez da geratzen, eta beti daukagu zabalik leiho bat informazioarentzat, eta azken orduko gertakari eta entrevistentzat. Eta orain Faktorian zenbat urte daramatzazu azken bolada honetan? 10 luze bat izango dira, 11-12 urte horrelako zerbait ja, kontuak ere aztuta dauzkat. Urte asko direla esan du hemen Manu Etxezortuk, kaixo Manu Etxezortu, Zuriñeko Neurreren galdera da. 10 urte eman zenituen aurreko saioan, 12 bat Faktorian, errex egiten dituzuzuk 10 urte saioetan. Behar bada gure idei izango litzateke zuk gure kaxara konbidatzea langile bezala lan bat emango dizugu eta ea 10 urte egiten ditugun zer iruditzen zaizu, Manu? Nik gure kaxan edozein gauza egiteko prest nago, nahi bauzu erratza pasako dut, edo zein lan egiteko prest nago. Edo gurekin. Zuekin aurkezle? Nik uste dut tokia izango al nuke. WhatsAppeko audio mezuak bidaltzeko oso ona izango zarela. Bale, zuek esaten dira zuen egiteko ni prest nago. Zein da sekretua programa batek 10 urte egin dit, onde zan? Lana eta lana. Saiatzea, formato berriak bilatzea. Azken batean mundua aldatzen da eta ez da aldatzen. Gutxi bera gaitegiak beti antzekoak dira eta jendearen kezkak eta jakin nahiak antzekoak dira, baina zuk beste buelta bat, beste ikutu bat eman behar diozu lantzen ari
zaren horri, ez da? Orduan da, pixkat, etengabe berritzen jakitea. Entzuleak oso presente beti? Beti, oso presente. Eta orain, are presenteago, ze asmatu da gailu bat, aipatu du Zurinek, WhatsAppa da, eta WhatsAppak ematen dizu entzulearen momentuko termometro edo temperatura, eta badakizu, askotan asmatzen ari otezaren, lantzen ari zaren gai horrekin. Eta gero, jendearen ekarpena izugarria da. Ni beti ongo naiz oso eskartuta jendearekin, ze ideiak ematen dizkizute, galderak proposatzen dizkizute, txisteak kontatzen dituzte, izugarria da entzule daukaten laguntzeko prestutasuna, izugarria da. Esan dezakezu Euskadi Irratiko WhatsApp zenbakiazuk irratian esan ohi duzu moduan? 6-8-6-6-6, ez, txupska. Orain telebistan gaude eta irratiko txupa zer diren gauza. Lagunok, hau ez da broma. Hau, zera, gero, aterako du gorka dut egin bere, zera, ai tarterako. Zapinean, ez da? Zu badaukazu WhatsApp talderi? 6-8-6-6-6-6-0-0-0. Txalo! Eta pentsa zenbatetan, Manu, ematen duzun egunero, baina. Baina papera, a ver, horrein kontatuko dut nire trikimenotako bat papera dukat aurrean, bai. Eta gauzaiek ez dira erabat barrenatzen, ez da? Beti paperean. Beti papera daukazu, bai. Manu, badaukazu WhatsAppeko talderi? Bai, badauzkat, anaiekin daukat bat, beste balagunekin. Oda, izen raroren bat? Que ba, begirazte simplea, anaiekin daukadan WhatsApp taldea da anaiak. Pensatze originala garen. Bueno, bideo batez, Andoingo taberna baten izena da, baina, bueno, ez daukaz derikusi taberna tabernagatik da zu, ez anaiak garelako, ezta? Vale. Esan genezake zurea irratiarekiko beraz pasioa dela. Ikusi, ez entzun bakarrik orain ikusi, Julenek paso emango dio zerbaiti. Etxe sortuk irratia pasioz. Bai, paso. Egun guztioi, abenduak 19 ditu gaur eta iritsi da ostirala. Albisteak bazterrak nahastu ditu azken orduotan, aurrera begira mezu baikorrago eman nahi izan du sailburuak, datorren urte amaieran, atzerriko merkatu indartuko da eta gu ere bai. Bueno, hemen da Jose Maria Palaza, Jose Mari. Egunon. Kaixo, egunon. Ondo. Berriz ere gara, denboraldi berria martxan. Kurtso berrian hemen zarete. Hori da, okerrago dago munduan. Naiz eta kontrakoa egiteko agindua daukagun, munduaren beroketa geratzeko. Baina zu hasi ze edabideetan hasi zinen, Manu? Bueno, ez dakit irratian hasi nintzen. Bueno, begira. Hemen jartzen du, bekadun gisa telebistan. Bai, baina bekadun telebistan, bekadun ibili aurretik irratian egin dituenak eskapen batzuk, Bai. Baina, bueno, bai, dena garai beretsuan gutxi gora bera, bai. Eta, dena den esango dizut, nik lehendabiziko irrati saioak egin dituen nire etxean, Benetan? Bai, etxean. Baina ez dakit, zera, nire jolasa, aur jolasa izaten zen etxean irratsaioak asmatzea. Egunkariak eta hartu, bagenukan etxean tokadisko zahar bat, eta neronek asmatzen dituen irrati saioak. Bakarrik. Euskadi irratian ari zara jolasean. Jolasean, hori da. Ose hona. Ume umetatik azaldu zenuen pasio hura? Hori da, bai, ume umetatik. Zu zer dutan pizten zara? Jekitzen naiz goizeko postet erdiak, 6 gutxi aldera, horako zerbait. Gustatzen zait gara izibiltzea, gozaldu, egunkariak letu, lasai, eta gero etorri irratira. Eta astapen ez ari ginela, egia da, gaztean ere egin zenuela zu... Euskadi gaztean, orduan. Euskadi gaztean ditzenean. Bai, egonaldi txiki bat egin nuen, eta egiten dituen musikako albistegi txiki batzuk, eta gazteentzako informazio praktiko ematen genuen, beka deialdiak, lanpostuak, eta horrelako guztak. Ezakit hor, irratikate batetik bestera salto egiterakoan, egokitu behar rote dagoen hitzketarako tonua, joera, ezakituko hori... Bai, barkatu. Zein? A ber, eske bai lanean nago. Importantea da. Zuriñe. Zuriñe. A ber, baina... Ni presentatu... Ez bai eta probatu ez da izan, baina hor lista jartzen badituztu... A ber, barkatu, txoen pixka bat. Barkatu ez, Zuriñe. Bale, gero ditu... Zuriñe. Ez, zazpi bi... Zazpi bi... Zuriñe. Zazpi bi lau... Xapi. Moztu. Bai, gero dituko dizut. Bale, gero arte. Manu. Zuriñek japenin bat egin du, antzerki pixka bat egin du, orain ulertuko zute zertarako. Orain hemen gertatu den honek zuri, amorrazio ondia ematen dizula. A ber, bara izte gauzak esageratu zalea, gero hainbesterako ere, baina, bueno, egia da, bai, jendeak hartu du itura telefono zitza egiteko kultura autobusean, eta nik usatzen zait autobusean lasai eta patxadako bidaia izatea, ez? Bai, bueno. Eta trenean ere bai. Lehenko enteratu nintzen, Andre baten gizona zenbat adiz operatu zuten. Eta irratian izan duzu horrela, ez dakit, behin ere konbidatu desenosorik edo sufriarazi dizunik,
Izenik esan gabe, edo izena esan da, nahiago zu. Ez daukatola oroitzapenik. Nik uste, gonbidatu guztiek merezi dute errespetua, eta denak entzun behar dituzu arretaz, eta denekin, ez dakit, denei erakutsi behar diezu begirunea. Orduan, ez, batzuk egia esan, azalpenak emateko denbora gehiago behar dute, eta inoiz pasatzaigu, goizeko ameketako pitidoak badatoz, Eta bukatu behar. Eta orduan, hor modu diplomatiko batean, eteten duzu, eskerrak ematen diozu. Zezpaile arte hori, Bai. Hitza hartzeko arte hori. Trukoren bat badaukazu, Manu? Guri ere balioko diguta. Besteak askotan telefonoz ez zaitu igual ikusi ere egiten. Ja, berak bi hitzen artean tartetxo bat uzten bali mezu, hortak sartu. Sartu burua, ez da? Bale. Kora sartu, ez? Zurine, gonbidatu guztiek merezi dute, begirunea, errespetua, haiei entzutea, beraz, hemendik aurrerakoan ere, espero dut dena ala joatea. Julen aitatxo moduan jarri da Zurinerekin, ulertuko ez balu bezala, dena ulertu du, Julen lasai egon. Nere momentura joan gaitezke? Hori guztia gogoan izan da, Bai. Ados. Zurinere momentua.